Opa kaixo, bideo honetan hurrengo limitea batziko dugu. Ikusten dugunez, aurreko bideotan bakarrik agertzen zitzaigun osagai bat, kasu honetan daukagu polinomio luzeagoak. Gogoratu polinomioak, horrelako itxura dituztenak dira. Azkenan daukagu koefiziente bat bider isaber zenbakiren bat, eta normalen ordenatzen ditugu berretzaile handienetik duten isetatik berretzailerik txikienera, kasu honetan isaber 0 daukaten horietara, bale? Komenigarriena da beti ez baldin badaude ordenatuta zuek ordenatzea. Baina, kasu honetan ordenatuta agertzen zaizkigu, ezta? Daukagu ben polinomio bat eta ben beste polinomio bat. Lehenik eta behin, esatea hemen jarri dela infinitu zati infinitu bezalako indeterminazioa, zergaitik. Gogorak hartzen baldin baditugu, infinituen propietateak, isa ber iru, azkenean da infinitu beder infinitu, zergaitik isa infinitura doalako, ezta? Infinitu beder infinitu, infinitu emango digu. Kasu honetan, berdina, infinitu. Bale, gauza gehiago esatea, minus bat kentzea ez dauka inogoko problemarik. Bale, isakarratu daukagu jarrita, segundutxo bat. Bai, hemen erratu naiz, zuzenduko dut aurretik bestela liatuko garelako. Ze azkenean, hemen daukaguna, ez da izango isakarratu, bale? Izango da, zazpi berriza. Ikusi du zergaitik, baldin baukagu 10 isakarratu, ken zazpi isakarratu, bazkenean hori kalkulatu daiteke eta izango nintzateke 3 isakarratu, bale? Ezimaz, da zazpi isa, bale. Isa daukagunean, zazpi bidere isa, gogoratu zenbaki bat, infinituarekin biderkatzen dugunean, depende zenbakia positiboa da negatiboa den, hori emango zigun. Hemen ikusten dugunez daukagu infinitu, gehi infinitu, dela infinitu, ken bat. Infinitu garatzen da. Hemen aldiz daukagu infinitu, ken infinitu gehi iru. Zer egiten inotken infinitu, zazpi negatiboa delako, ezta? Eta minus zazpi bider infinitu izango zen min infinitu. Baina, gogoratzen duzuenez, azkenean, zine dauka garrantzi gehiago. Garrantzi egin daukana da, berretzaile handien daukan osagaia. Kasu honetan isakarratu denez isa baina handiagoa, naiz eta hau minus infinitu izan eta hau infinitu, minus infinitu kasu honetan begiratzen da zein den handiena. Beraz, hemen agintzen duenak izango da infinitua. Beraz, hemen daukagu infinitu, zati infinitu. Hau delako, hau baina handiagoa, isakarratu delako isa baino handiagoa. Bale, orduan. Zer da egingo duguna? Hauetan baitera daukagu metodo zehatz bat luzeagoa dena edo metodo zuzena. Metodo zehatza guztiz berdina da, baina orain dauzkagu osagai ezberdinak, aurrekoetan beti geneukan bakarrik bat eta begiratu behar genuen handiena. Kasunetan berdina. Begiratu behar ditugu guztien artean, goikoen eta bekoen artean zein den handiena. Zeinek daukan berretzailerik handiena. Kasunetan berretzailerik handiena daukana izango da isa ber iru hau. Begin behar duguna da, goiko polinomioa eta beheko polinomioa zatitu faktoren horrekin, isa ber irurekin. Bale. Hau da horrela geratuko litzateke, bale? Horrela. Fijatzen baldin bazarete, ni egiten baldin badut polinomio osoa zati isa ber iru, egiten baldin badut hori, bazkenean egin dezaket osagai bakoitza zati isa ber iru, ezta? Horrekin ados gaude. Oso ondo. Behekoa berdina, zati isa berriru. Askotan egon daiteken arazoa eta liatzea da egiten duzuela goikoa zati osagairik handiena kasunetan isa berriru eta behekoa zati bekoaren osagairik handiena zati sakarretu eta ez. Egin bar duzue goikoa eta bekoa zati handiena kasunetan isa berriru dena. Gauzak ondo ateratzeko, bale? Hori da, gogoratu behar duzue, hori egin behar duzuela, eta behin hori egin da aurrera zoaztenen bitartean, balduko zarete leku batera, zeinetan limitea kalkulatu ahal izango duzuen. Bale, orduan, hau egiterakoan, hau geratzen zaigu. Hemen, gogora ekarri behar duzuena da, hau, ni baldin badukat isa ber zenbakiren bat, zati isa ber beste zenbaki bat, bazkenan geratuko zaidala, goikoak enbekoa. Zenbaki negatiboa geratzen baldin bazait, azkenen egin barduna da, goian baldin badago bera eraman, eta behan baldin badago gora. Egingo dut pare bat adibide, hori ikusteko zela geratuko zen, eta bestea zuek egiten dituzue, eta ziurrenik ulertuko dituzuela. Hau da horretik jakin barko zenuketen zertxo bait. Bale, begiratzen baldin badugu, hemen daukagu, bi isa, zati, isa berriru. Azkenean, zenbaki ateratzen dugu, eta daukagu isa, hau gogoratu izango dela ber bat, ken iru. Horrek ematen dugu, bi isa ber minus bi. Eta hori da, bi zati isakarratu zenbaki negatiboak, berretzaile negatiboa ditugunean, horrek adierazten dugu buelta eman aldiogula. Ikusten baldin badugu, hau hamar isakarratu zati isa kubo, hau izango zena, horrek izango emango zigun zenbaki alde batetik, isa
berbi ken iru, horrek ematen dugu amar isa ber minus bat, eta hori da amar zati isa. Begiratzen bat emazue, amar zati isa hemen agertzen da, eta bi zati isak agarratu, agertzen zaigu, hemen, besteak zuek atera dituzue. Bale? Orduan, daukaguna da hurrengoa, hemetik ona heldu garela, azkenan egin dugula, eragiketak. Ikusi isak zelan geratu bar diren. Eta ikusten duzuen, ez ergaitik jartzen dugu handiena, nonbaiten zenbaki bat agertzeko, eta beste guztietan isa agertzeko behan. Zergaitik, zerain ordezkatzen dugunean isa hor behan, goratzen dugu, zerbait, zenbaki bat zati infinito beti izango dela 0. Vale, zenbaki bat zati infinito izango dela 0. Honekin lortzen duguna da, zenbaki batekin geratzea edo birekin, eta gainontzeko guztiak 0 bihurtzea. Horregatik erabiltzen dugu modu hau. Beraz, izango zen, iru gehi bi zati infinitu 0, ken bat zati infinitu 0, iru gehi 0, ken 0. Ama zati infinitu 0, zazpi zati infinitu 0, iru zati infinitu 0. Daukagu, iru gehi 0, ken 0, zati 0, ken 0 gehi 0. Beraz, da iru zati 0. Iru zati 0, hori da goratu behar dugun beste gauza bat, infinituekin ari garenean, izango da plus edo minus infinitu. Zer hemen pekotasuna izango du plus edo minus infinitu izateko? Ikusi behar dugu, hiru hau positiboa edo negatiboa den. Vale? Orduan, metodo zehatzarekin azaldu dugu, azkenean da errepikatzea aurrekoetan egin genuena, baina zergatik egin dut bideo hau, ikusteko bat baino gehiago gertzen direnean polinomio luzeago bat daukagunean zelan egiten den. Vale, zelan egiten den modu zehatzean, modu zuzenean. Ni limite hau ikusten baldin badut, hau batxillergoko jendea erabili aldu metodo hau. Limite hau ikusten duanean, zuzenean ni geratuko naiz goiko handienarekin eta beko handienarekin. Ni esan dezaket limite hau izango dela limite honen berdina. Geratu naizelako hemengo osagairik handienarekin eta hemengo handienarekin. Honekin geratu naiz. Eta orain behiratzen ditut aurrekoan egiten nuen bezala. Hiru aukera ditut, goiko izatea handiagoa, bekoa izatea handiagoa, edo biak izatea berdinak. Ze bilatu behar dut, agertzen den berretzaia. Kasunetan, isa berriru denez, isakarratu baina handiagoa, berdin zaizkitamen agertzen diren zenbakiak, eta ikusten dut, emaitza izango dela infinito. Infinito izango da emaitza, laranjas, kuadrotxo bat egingo digu, eta horrela geratuko litzateke. Vale.